vi barruti que bien, pero vi tampoco. Vete y me da, chandaca, Banaka. Pero ni eso le pasa con tu razón. Bi kanpotik edo bi barrutik egin dituzula, urrengo bueltan, ikusi egiten da pare bat, urretzen da. Zerratik bere pare hartzen da. Bai, ikusten da bueltan urretzen da, Bai? Beraz, zuzentzen dira. Eskubia bat emasara eskubika egiten duzu. Eskubia eskubika aldea, zenera. Ezkerrak ezkerretara. Horain egingo duguna da baita ere, zazkiak egingo ditugu pixka bat guzti berriro. Bai? Habe. Horrela tatu dugu guretzat. Bai? Artaka, diunagoa da. Zolanta li bat ematek gara, hola, zu. Zer? Ez dut zuzertu, zer? Zer dut zuzertu, zer? Nola batzuk ez da. Batzuk ez da. Batzuk ez da, dira. Batzuk ez da, dira. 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 Barrua zartu dira. Barrua guain kanpora dira. Gertzen. Ikusiko duzu egiten ari zen bezala, bai? Banaka. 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 Ei, bai, txiki. Zurekin bildurtu da. Yeah.
atzean, mesedez. Zina idazio nire egiten. Dena mutilek die. Gaun, gaun, potiuk bat bai. Zein entzian da da orai? Berea. Betxaltu asko da zi egazan. Asko ze? Ekiz, okitu. Antzeko dira. Baina pixka bat jugo. Au, bai. Tri. Tri. Flekio, oke? Kontu ze? Atzen esan dugu. Ez ala mo. Atzen. Baina gizona, ba. Bia, hemen net. Zei zaite. Nolako harri alforma honekin izan. Erakutsi zu? Non erakutsi zu? Lanza bat enforma nu. Ez que zein egin egiten? Ni. Zizak grabatzen? Bai, grabatzen aia. Zindio egin ez da batek. Uste, kamera de usai. Baina zuzeti jatzen Ama bo, estoy cerrada, Beti zarra nakira zure. Esa zarra, se pintaba de azul. Horregati. Beza, o sea, esto, zarra que esto no me ve. Ama bo, se pintaba de zarra da. Bueno, sí. Da, a dos y un tiempo. Bueno, hoy salgo a tentar. Bueno, ya lo tengo, más o menos, mamá y yo, mamá lo veo. ¿Qué hay tú, bicho? ¿Qué hay tú, bicho? ¿Qué hay tú, bicho? Bakarrik kontura gabe Gabrielako laguntza da. Nadia. Ahi jale toko. Zara iguren txauk ez ule. Pantxe bertan kamio goza, mire. Guati, guati, a ver lo que hay que... Atzera bat abartuta. Eta sondo.